begi protesiak artesautza lana. Dakigunez, organo baten gabezia artifizialki ordezkatzeko erabiltzen diren gailuei deritze protesiak. Begi protesiak metil metakritatoskoak izaten dira, bai pisuaren aldetik, bai kostearen aldetik abantailatzuenak direlako. Enukleazioa burutu tagero jartzen dira, eta bos milimetroko lodiera izaten dute, goragunea itxuratzeko beste. Protesia egiteko, uzgunearen moldea hartu behar da. Horretarako, alginatoa, salda zuri moduko bat, izurtzen da zulora, ahalik eta forma zehatzena lortzeko. Likido hori solidotutakoan, pinporta ateratzen da, tira eginez ez erosoa da, baina ez mingarria. Eta pikorrak kentzen zaizkio bisturiarekin. Ondoren limatu egiten da. Behin azalera lizatuta, begin niniaren zentroa markatzen da. Hainbat proba egin behar izaten da, enparauak antzeratzeko ere, beste begiarekiko konparazioz. Irisaren diametroa eta kolorea, esklerotikaren tonua, kapilarren kantitatea eta itxura, eta niniaren tamaina. Dena den, ez dago begi identikorik lortzerik. Azkenik, molde pintatua erresina plastiko batez forratzen da, eta zanga, zulora. Naita ez, begia estrenatzerakoan, jendeak zerbait arraroa sumatzen dizu. Euren harrimen horri, antzeman bezain laster esaten diet, begia berria dela. Okulist, okularistaren ardura da azpegiek ongizatea islatzea, neurri batean. Lau okularistak atendidu naute hogeta mar urteotan, Batzuk finagoak bestia baino. Azkenari eskatu nion erakusteko nola lantzen zuen nere begia. Alegratu egin nintzen, ikusi nuenean irisa alpino arkatz marroiz marrasten, dridra, dridra, astiro eta aratz, esku motrizitate ona duen umeak eskolako marraski bat betetzean bezala. Tresnari behar besteko presioa eginez eta ingeradatik ateragabe.